Arabako Diputazioa da Iruña Beleia aztarnategiaren jabea. Eta Diputazioaren barruan aztarnategiaren ardura zuzena du Euskara, Kultura eta Kirol sailak. 2007an abuztuan izendatu zuten Lorena López de la Calle sail horren foru diputatu. Eta kargu hartu eta handik 5 hilabetera, alegia 2008ko urtarrilaren 16an Lorenak martxan jarri zuen zientzi batzordea. Helburu batekin, komunikabideetan grafitoen gainean sortutako informazio nahasia argitzea. Batzordea osatzen zuten 13 pertsonak. Horietako 9 Euskal Herriko Unibertsitatekoak. Liceo Gil ere batzordekoa zen Iruña Beleiako arkeologoen burua zen aldetik. Eta batzorde burua berriz Lorena López de la Calle berark hala erabaki zuelako. Grafitoak garbitzen ziren Iruña Beleian bertan eta gehienetan lurretik aterahala. Baina Lorena López de la Callek uste zuen grafitoak falsifikatu egiten zirela garbitu eta gero. Horregatik Eliseo Gilek proposatu zion material bat garbitu gabe eramatea Diputaziora funtzionarioek garbitu zezaten. Hala, 2008ko urtarrilean agiri bat egin zen esanez nola entregatuko zen material bat garbitu gabe Diputaziora. Agiri horretan jartzen du jokabide hartu zela Lorenaren esanari jarraiturik, naiz eta bestela izan zen. Ta agiri hori erregistrauta dago Arabako Diputazioan. Alde guztietara ere, Eliseo Gilen enpresak 71 kaxa entregatu zituen Diputazioan eta barruan material bat garbitu gabia eta sektore berri batekoa. Kaxa bakoitzaren neurriak 40 zentimetro luze, 25 edo 30 zabal eta 25 garai. 2008ko udazkenean eman zizkieten errestauradorei ez 71 kaxa, baizik eta 20 besterik ez. Eta bigarren kaxa garbitzean azaldu zitzaien grafito bat irudi batekin. Usua galburua mokoan zuela. Eta nagusiek zer aginduko eta bertan bera usteko garbiketa lanak. Kontua da 11 urte lehenago Iruña Beleian ere agertu zala beste grafito bat antzeko irudi batekin. Usua galburuari mokoka. Ta metodo zientifikoaren arabera, Iruña Beleian aurkitutako grafito hori benetakoa da, ze irudi bera duen grafitoa errepikatuta azaldu baita toki ezberdinean, persona ezberdinei eta garai ezberdinetan. Bi 2008ko azaroaren 15ean bere txostena idatzi zuen Félix de López de Ulibarri jaunak, alegia ondare historiko, artistiko eta arkeologikoaren zerbitzu buruak. Eta dio, sobre los grafitos llamados excepcionales por su contenido, por unanimidad científica nunca pueden ser considerados como auténticos. Eta artean bi txosten soilik zeuden entregatuak. Bata entregatu zuen Joaquin Gorretxategi jaunak eta bestea Ulibarrik berak. Hartaz, Ulibarrirentzat nonbait, por unanimidad científica hori osatzen dute erdibana Gorretxategik eta berak. Eta unanimidad científica horretan oinarriturik proposatzen du Eliseo Gilen enpresa kaleratzea eta bere ordez
unibertsitatea kontratatzea. Ulibarri jaunari ahaztu egin zaio nola diputazioan bertan aurkitu duten grafito excepzional bat. Lapsusa ote? Ulibarri txostenaren hurrengo egunean, Lorena López de la Callek hedabideen aurrean esango du grafito excepzional guztiak direla falsuak. Eta dio txostenek aho batez hala diotela. Eta artean falta ziren entregatzeko 9 txosten. Lorenari ahaztu egin zaio esatea nola aurkitu zuten grafito excepzional bat diputazioan bertan eta bere saileko langileek eta zergatik agindu zieten bertan bera usteko garbiketa lanak. Hori ere lapsusa ote? 3 egun geroago, azaroaren 19an, Lorena López de la Calle sinatuko du foru agindu bat Eliseo Gilen enpresa kaleratzeko. Ta artean, 7 txosten falta ziren entregatzeko. Zertarako jarri zuen martxa zientzi batzordea Lorenak gero espazien txosten guztiei kontu egingo. Ala batzordea jarri orduko bazekien txostenen emaitza. 2 aste geroago diputazioak entregatuko zion fiskalari faltsutasunaren aldeko txosten guztiak. Baita salaketa bat ere ondareri eginiko kaltearengatik. Baina ahaztu egin zitzaien fiskalari esatea nola aurkitu zuten diputazioan bertan grafito excepzional bat eta zergatik agindu zieten garbiketa lanak bertan bera uzteko. 2009ko martxoaren erdialdean, fiskalak kritika egingo dio diputazioari esanez salaketa presaka ari dela aurrera atera nahian, froga gehiago aurkeztu beharrean. Eta ordurako txosten guztiak daude entregatuak eta 2 ez daude faltsutasunaren alde. Beraz, ez da egia, Lorenak esan bezala txosten guztiak aho batez faltsutasunaren alde zeudenik. Martxoaren 24an, fiskalari kasu egin beharrean, diputazioak kereila penala aurkeztuko du Eliseo Gil, Óscar Escribano eta Ruben Zerdaneren aurka. Karguak falsifikazioa, iruzurra eta ondareari eginiko kaltea. Epaiketa egin zen 11 urte geroago, hain zuzen ere 2020ko otsailean. Eta alde batetik, akusazioaren 3 lekukok zin egin zuten nola agertzen ziren grafito excepzionalak Iruña Beleian garbitu eta gero. Eta bestetik, diputazioaren 2 errestauradorek izenez Paloma eta Isabel, zin egin zuten beraiei ere grafito excepzional bat agertu zitzaiela eta nola agindu zieten garbiketa lanak bertan bera uzteko. Esan dezagun grafito guztiak ez direla berdin konsideratzen. Adibidez, grafito batek marra soil bat baldin badu ez da konsideratzen excepzionala, arrunta baizik. Aldiz, irudi bat edo esaldi bat baldin badu, orduan excepzionala konsideratzen da. Diputazioak eskatzen zuen 976 grafito excepzional jotzeko faltsutzat. Eta epaileak soilik 36 jo zituen faltsutzat. Eta hoien artean ez zuen sartu Iruña Beleian aurkitutako grafito hura, alegia usoa galburuari mokoka ari zaiona. Orain, epai bera gertatuko zen kaja guztiak garbitu izan balira, duda izpirik gabe kia bezala deseginduta geldituko zen diputazioaren teoria, grafito excepzional gehiago agertuko balira garbitu ala. Izan ere,
diputazioaren teoria baizan, grafito excepzionalak azaltzen zirela Iruña beleian garbituta gero. Bestela, zergatik diraute oraindik ere garbitu gabe kaxa haiek, eta hori Lorena López de la Callek berak batzorde bat martxan jarri zuelarik egia jakiteko. Egun puri-purian dago eztabaida zientifikoa munduan barrena Iruña beleiako grafitoa direla eta. Badira 11 bat txosten edo diotenak faltsuak direla, eta badira berriz beste 20 bat edo kontrakoa esanez. Zeinetan datza egia? Juan de Mairena personaiaren esanetan, la verdad es la verdad, la diga Agamenón o su porquero. Garbitu gabeko kaxa hoietan datza Agamenón, alegia egia verdadero.